onurak dakartzkiela oso evidentea dela, baina bi azpimarratu nahiko nituzke. Alde batetik, indarrak metatzea sendo abiatzeko, ez gara liburu bat argitaratzeko bakarrik bildu, aipatu dugun bezala proiektu bada, bilduma bada, denboran irautea nahi dugun bilduma bada, eta horrek sendo hastea, ezakit eskatzen duen, baina hobe sendo hastea eta indarrak metatuta hastea, bidean aurkituko ditugulako zailtasunak, arriskuak hartu ditugulako, eta horiek gainditu, elkarrekin errazago gaindituko ditugulako. Eta bigarrenik, elkarlana batez ere zabalkundean urrutirago iritsi gaitezen. Zabalkundean eremu zabalagoetara iritsi gaitezen, hori delako segurasko gaur egun daukagun erronkarik handiena, ez da? Ekoizten dugu, baina ekoizpen hori jendearen gana iristea, jendean jabetzea, jendeak jakitea, ekoizpen horiek kanpoan daudela, gizartean daudela, merkatuan daudela, hori da segurasko gure zailtasunik handiena, ikusgarritasuna deitzen den hori, eta zalantzarik ez dago indarrak metatzen direnean, bakarrik baino urrutirago iristen dela bat.